Donostiako udalak Rosazarra aintzatestea erabaki du. Ertzaintzaren pilotakada baten ondorioz hiltzen 1985 zarra, 58 urte zituenean, 8 egun ospitaleratuta igaro ostean. Udalako ohar batean jakinarazi duenez, datorren larun batean, hilaren 8an, plaka bat ezarriko dute Donostiarraren omenez, Olaeta plazan eguerdiko 12etan. Bertsio ofizialak ezeztatu egin zuen ia 3 hamarkadaz, Rosazarra polizia karga baten ondorioz hil zela, ahalik eta pasaden martxoan Eusko Jaurlaritzak hala onartu zuen arte. Pablo Ibarren aferan eguneratzea jazo da. Izan ere, prozesu judizial berriaren buru den epaileak lekuko baten identitatea sekretupean mantentzea onartu du. Pertsona honek errugabetu egingo luke Ibar Miramarreko erailketa hirukoitzari dagokionez eta beste bikideri egotziko lieke krimena. Hauen izenak oraingoz ere ez azaleratzea ebatzi du epaileak. Urtain euskal boxealari ohiaren iloba da Ibar eta kartzelan da Floridan 1984 geroztik lehenengo 16ak heriotza korridorean igaro zituelarik. Pablo Ibar epaiketa justua elkarteak erabaki judiziala txalotu du. Datorren azaroaren 17an Tolosako auzitegian deklaratuko du Xuar Pazosek ertzaintzaren foan pilotakada batek zaurituriko gazteak. 2024ko otsailaren 13an inauterietan izandako istiluetan jaurturiko pilotakada batek begian zauritu zuen Pazos. 2024ko azaroan auzia artxibatua zuten ere, pasaden irailean berriro irekitzea ebatzi zuten. Deklarazioaren harira, Xuarren plataformak Tolosako epaitegiaren atarian elkarretaratzeako deia luzatu du goizeko 10:00. Gipuzkoako auzitegiak 26 urteko espetxe zigorra ezarri dio Donostiako masajista bati 3 neska adingaberi sexu erasoa egin izana egotzita. Gertakariak 2021an jazo ziren nerabeek 13, 14 eta 15 urte zituztenean. Pasaden irailean izan zen epaiketa eta bertan akusazio partikularrak 45 urteko kartzela zigorra eskatu zuen gizonezkoarentzat. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 5eko albistegira. Epaitegiek arrazoia eman diote Ernai Gazte Antolakundeari eta 2023ko irailean Bilbon eta Gasteizen egindako protestetan ertzaintzak gazteei jarritako isunak baliogabetu eta indargabetu dituzte. Iaz bezala, egunotan Gasteizko epaitegi batek arrazoia eman dio Ernai Gazte Antolakundeari eta 2023ko irailean ertzaintzak gazte militantei ezarri zien isunak indargabetu edo murriztu egin dizkie. Agerraldia egin dute Amaiur Egurrola Ernaiko bozeramaileak eta Amaia Bilbao abokatuak Gasteizko administrazioarekiko auzietako lehenengo salak emandako epaiak baloratzeko. Izan ere Ernaiko gaztei jarritako isunei helegitea jarri eta epaitegiak arrazoia eman dio Gazte Antolakundeari. Arrazoia eman digu, guk horrela frogatu dugulako, alde batetik ertzaintza jasotzen duen guzti hori ezelako gertatu. Bestetik, legean jasotako betekizunak errespetatu gabe ezarri zituztelako isunak, eta azkenik, argi eta garbi dio isunak ez direla proportziozkoak izan. Horiek horrela epaileak Gasteizko isunak indargabetu eta Bilbokoak minimora jaitsi ditu 2.500 eurotik 600era. Gainera, epaileak Eusko Jaurlaritza behartu du zigortutako gaztei isunetako dirua itzultzera eta prozesuak suposatutako kostuak ordaintzera. Zentzu horretan, herritarron adierazpen askatasunerako eta manifestaziorako oinarrizko eskubideen garapen eta babes bat ezartzen du, eta honekin batera, naiz eta asko kostatu zaigun, eta ohikoa ez den moduan, segurtasun sailaren jarduera desegokia izan dela frogatutzat geratu da. Era berean ertzaintzaren jarrera antidemokratiko, arbitrario eta neurrigabekoa agerian geratu direla iradoki dute agerraldian. Kalder Barbado eta Aitor Zelaiaren atxiloketa eta espetxeratzea salatzeko 2023ko irailean egindako mobilizazioak ez zirela legezkoak ezarri du epaileak, aldez aurretik ez zutelako ez jakinarazpenik ez eta baimenik ere egiteko, baina bai ordea legezkoak izan zirela eta gizarte komunikazioko ekintza gisa kokatu ditu protestak. Gogoratu dezagun, ia 300.000 euroko zigorra ezarri zitzaiela Ernaiko 123 gazteri. Horregatik, epai honek urteetan zehar
mugimendu sozialek salatu eta milaka herritarrok pairatutako ekinbide horri aurre egiteko aukera berri bat ematen digu. Eta guk uste dugu aukera hau baliatu beharra dagoela. Gazte antolakundeak adierazi du, oraindik ere 3 epaiketa ebatzi gabe daudela, baina lortutako urratsak ospatzekoak direla. Bi 2024ko Reala eta PSG-ren partidaren aurretik egon zen karga polizialeko arduradunak ukatu egin du foan jaurtigairik erabili izana. Bi emakume larriki zauritu zituzten eta 20 hilabeteren ostean operazioan parte hartu zuten ertzainek deklaratu dute Donostiako epaitegian. Fiskaltza ez da agertu ere egin. 2024ko martxoaren bostean Real Sociedad eta PSG-ren arteko Champions Leagueko partidaren atarian polizia kargatu eta larriki zauritu zituen bi emakume, Amaia Zabarte eta Maria Martin. Bada 20 hilabeteren ostean operazioan parte hartu zuten ertzainek deklaratu dute Donostiako epaitegian. Zabartek buruan kolpe bat jasan zuen, horrek ondorio neurologiko eta psikologikoak utzi dizkio. Martini berriz begi batetik begiratuta marra bat geratu zaio bizi osorako. Hasiera batean epaia kasua ixten saiatu zen biktimei deklarazio hartu ere egin gabe, eta Gipuzkoako probintzia auzitegiak erabaki behar izan zuen berriro irekitzea. Zabarte joan den apirilean deitu zuten bere testigantza eman zezan, eta Maria Martinek hilabete geroago deklaratu zuen. Bada aste honetan bertan izan ziren agenteek deklaratu dute, operazioko burua izan da lekukotza eman duen lehena. Ukatu egin du foan bala jaurti izana eta ez du uste agenteetako batek emakumeari ostiko bat eman zionik lurrean zegoela, naiz eta une hori jasotzen duen bideo bat egon. Duela hilabete batzuk agenteak berak komisarian adierazi zuen estropezu egin zuela eta gaur berretsi egin du. Agente honen arabera korrikazioan lurrean bulto batekin topo egin zuenean, baina ezin izan zuen ikusi, kaskoak ikusmena zailtzen ziolako eta saiesten saiatu omen zen. Ertzaintzako buruak argudiatu duenez arratsalde osoa zeramaten erasoak jasaten eta istiluek okerrera egin ez ezaten jardun zuten. Hala ere lekuko gisa deklaratu duen beste agente batek aitortu du, ez zela ezer gertatzen ari karga baino 10 minutu lehenagotik, partidaren ordua hurbiltzen ari zelako eta talde bateko eta besteko jarraitzaileak estadiora sartu zirelako. Horrez gain karga egin duzuen ertzainak ez du baztertu, Zabarte lurrera harri baten talkaren ondorioz erori izana. Fiskaltza ez da agertu eta beraz akusazio partikularraren esku geratzen da dena. Edonola ere agente horiei berriz ere dei egingo zaie hasiera batean datorren abenduaren 5erako. Hainbat sindikatuk eta gizarte kolektibok prentsaurrekoa eskaini dute asteazken honetan, datorren azaroaren 8an Erorien monumentua eraistearen alde deitutako manifestazioari babesa emateko. Bertan izan da Irune Rejano. Zenbait sindikatuk, ELAK, ESEKak, Komisiones Obrerasek, CNTek, Solidarik eta Esteilasek eta hainbat gizarte kolektibok, hala nola Iruñerriko Kontseilu Sozialista, Aritu Jardun Koordinadora, Lunes Lilas, Gerez Lilas, Zabaldi, Sare Antifasista eta mugarik gabeko kolektiboek azaroaren 8irako Erorien monumentuaren eraispena eskatzeko egingo duten manifestazioa babestu dute gaurkoan emandako prentsaurrekoan. Nafarroko langile, gazte, ikasle eta herritarrei dei egin diete datorren larunbatean arratsaldeko 6etan Erorien monumentura joan daitezen ikur frankista behingoz Iruñeko kaletatik ken dezaten exigitzeko. Hainbat sindikatuk eta gizarte kolektibok prentsaurrekoa eskaini dute asteazken honetan. Azaroaren 8an Erorien monumentua eraistearen alde deitutako manifestazioari babesa emateko. Elkarte memorialistek eta frankismoaren biktimek bultzatutako martxak hiriaren erdigunean Frankoren diktaduraren goraipamenaren simbolotzat jotzen dutena behin betiko ezabatzea eskatzen duela adierazi dute kideek. Antolatzaileek dei egin diete langile, gazte, ikasle eta herritarrei oro har mobilizaziora joan daitezen. Mobilizazioa arratsaldeko 6etan abiatuko da monumentutik. Faxismoa berpiztu eta diktadura frankistaren aurpegia garbitu nahi duten joerei aurre egiteko modu bakarra da gatazka ideologikoa eta iraganeko ekintzei zilegitasunak kentzea. Biktimek erreparaziorako duten eskubidea eta ez errepikatzeko bermeak jartzeko modu bakarra da egunero berriro biktimizatzen dituzten ikurrak ezabatzea. Azken 20 urteotan Nafarroko herrietan egin den bezala. Bakar bat ere zutik ez gelditzeko. Ez da Eroriak ere.
Erorien adieraz berritzeak, PSN, EH Bilduk eta Geroa Baik, eraispenaren ordez inposatuak, ez du bermatzen biktimen erreparaziorako eskubidea. Gainera, giza eskubidei eta desagertutako pertsonei buruzko nazioarteko legediaren aurkakoa da. Azpimarratu dutenez, horrelako ikurrak kentzea diktadura berriz zuritzen saiatzen direnei aurre egiteko modu bakarra da. Baita biktimek erreparaziorako eta auzia ez errepikatzeko duten eskubidea bermatzeko modu bakarra ere. Bozeramaileen hitzetan, monumentua mantentzeak frankismoaren memoria iraunaraztea eta egia historikoa ukatzea dakar. Horregatik, oroimenak biktimengan egon behar duela nabarmendu dute eta ez errepresioaren simboloetan. Larunbateko mobilizazioa historiaren alde egokian kokatu nahi dute. Justizia, memoria eta erorien monumentua eraistea eskatzen dutenena. Erik Olatz entrenatzaile eta futbol ikuskatzaile ohiari 6 urteko espetxe zigorra ezarri dio Baionako auzitegiak adingabei sexu erasoak egin izana leporatuta. Erik Olatz futbol ikustatzaileari 6 urteko kartzela zigorra ezarri diote. 1987 eta 2022 urteen bitartean egindako hainbat sexu eraso leporatzen dizkiote Baionako Abiron futbol taldeko entrenatzaile ohiari. Baionako auzitegiko epaikeak jokalariekiko kontaktu fisiko intimoak, mehatxuak eta intimidazioa egotzi dizkio. Olatzek ordea dena ukatu du. 2022ko maiatzean atxilotu zuten lehendabiziz, jokalari baten amak salatu baitzuen beren semeak jasandako indarkeri sexual eta psikologiko guztia. Entrenatzailea behin-behineko kartzelan zegoen bitartean gero eta testigantza gehiago agertu ziren. Guztira 6 salaketa bildu dira. Hala ere, Olatzek ez du dolurik adierazi, epaiketan egozten zaizkion karguak ukatzen baititu. Ez da lehen aldia epaitegian dagoela. 1981an ere Bordeleko auzitegian epaitu zuten haurren kontrako sexu bortizkeriagatik eta urte bateko kartzela zigorra ezarri zioten. Ezarritako kargu guztiak onartu zituelako. Orain, akusazio horiek presiopean onartu izana adierazi du. Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariak puntu kritikoen mapa aurkeztu du asteazken honetan Bilboko Euskalduna jauregian lan espazio seguruak sustatzeko asmoz. Tresna honek emakumeen aurkako lan esparruko indarkeria identifikatzea du helburu eta galdera sorta bati erantzunez zehaztu ahalko dira emakumezkoek arriskutsuzat dituzten espazio eta egoerak segurtasun, irisgarritasun eta mugikortasunari dagokionez. Elgarrestak gogorarazi duenez, laneko indarkeria matxista dira sexu jazarpena, sexuagatiko jazarpena, indarkeria fisiko eta psikologikoa eta emakumei eragiten dieten beste hainbat biolentzia mota. Asteazken honetan plazaratutako datuen arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan emakumezkoen 13,2 jasan du indarkeria inoiz lanarloan. Nafarroako lanbide heziketako irakasleen 3. eta azken greba eguna izan da asteazken honetakoa. Gaurkoan, Gobernu Kontseilua abian zegoela baliaturik, hezkuntza publikoko finantzazioa areagotzeko eskaera egin dute sindikatuek. Lanbide heziketako irakasleak greba zikloaren 3. eta azken egunera iritsi dira. Gaurkoan Nafarroako jauregian elkartu dira, une honetan gobernu kideak euren asteroko bilkuran bilduta daudelako. Adierazi dutenez horregatik bildu dira hemen. Aurrekontuen legea oraindik ez delako netxi eta garaiz dabiltzalako lanbide heziketan inbertsioa handitzeko. Bestalde, 3 greba eguneko balorazio positiboa egin dute eta eskerrak eman dizkiete egun hauetan mobilizazioetan parte hartu duten guztiei. Asteazken honetan 3. eta azken greba eguna izan da Nafarroako lanbide heziketa publikoan. 3 egun hauetan zehar, irakasleak eta ikastetxetako langileak kalera atera dira baliabide gehiago eskatzeko eta sistemaren privatizazio prozesua dela uste dutena salatzeko. Asteazken honetako mobilizazioa Nafarroako gobernuaren asteroko bilkura ematen ari zela gauzatu da.
Hortaz, Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariari eta Maria Txibite Nafarroako presidenteari hezkuntza publikoa hurrengo aurrekontuetan lehenestea eskatu diete. Batez ere baliabide pertsonal gehiago. Orduak da lanbide heziketa dualaren aplikazioarekin batez ere giza baliabideak dira eskatzen ditugunak, orduak nolabait bete ahal izateko pertsonak falta direlako, ez langile gehiago falta direlako. Dualarekin lan gainzama bikoiztu dela salatu dute. 4 ordutatik ordu bakarra izatera pasa direlako ikasleak. Ziurtatu dute oraindik denbora dagoela inbertsioa handitzeko, bai lanbide heziketan, bai gainerako hezkuntza etapetan. Zerga politika aldatzea eskatu dute baita ere, zerbitzu publikoak indartzeko. Egun hauetan ikusi duguna da, batez ere FP foroa dela eta bideak ireki dizkiotela lanbide heziketa privatizatzeari. Enplegagarritasunaren izenean ikasleak orain askoz ere denbora gehiago pasatuko dute lantokietan eta bereziki enpresa pribatuetan, eta horrek azkenean zerbitzu publikoak edo hezkuntza publikoa nolabait ahuldu egiten du, eta hor daude lobby edo enpresari batzuk egoera aprobetxatzeko eta negozioa egiteko. Deialdia egin dutenek Txibiteri eta Jimenori aurpegi emateko eta egoerari errotik aurre egiteko eskatu diete. Greba zikloa asteazken honetan amaitzen bada ere, mobilizazio ez dela hemen amaitzen eta protestekin jarraituko dutela ziurtatu dute. Xabier Zabaleta sukaldariari eginiko elkarrizketa izango duzu orain ikusgai. 30 urtetik gora daramatza Zabaletak Donostiako Aratzerretegiko arduradun gisa. Egun, jatetxeak anaia txikia ere badaukagai Japonian. Hona hemen kontatu diguna. Xabier Zabaleta sukaldariak 3 hamarkada baino gehiago daramatza Aratz jatetxearen buru Iker anaiarekin batera. Sukaldaritza onaren eta tokiko produktuaren defendatzaile sutsua da. Eta euskal gastronomia tradizionala babestu eta zabaltzeko lan nekaezina egiten du. Hori dela eta, jakitea sukaldarien elkartea sortu du, eta Aratzen erreplika bat ireki du Japonian. Tachibana jauna izan zen jatetxeak ireki zituna. Guri erosi zigun izena, guk eraman behar dugu, guk egon barrea erakusten ze platerakin, ze asesoramendua, eta gero dakagu porzentai bat fakturaziokoa, ez? Gauza, beha etorri zen gure bilatzea, etorri zen Euskal Herrira, egon zan ikusten jatetxe pilo bat, eta 3 aukeratu zituen, 3 Donostikoa gaina, eta bueno, beha egin naizuna, zan area, gure Donostiko, ez? Izalatu pixat Donostiko gastronomia, baina 3 jatetxe ezberdinekin. Gastronomia japoniarraren parke tematiko bat. Daude produktu asko, dago produktu asko salgai, jendeantzako, daude jateko iaia janari guztia japoniarrak, behar egin ezun hori, ez? Gastronomia japoniarra bere nortasun handian erakutsi. Dakate biberoak, behaien landareak eta barazkiak esatzeko, oiaskoa guk hemen Lumagorri bezala beste zea bat dakate, baina erabiltzen dute ere baserriko oiaskoa, eta behiek egin ez zuten zan hori. Gero daga spa, daka hotela, eta dago ordu beteko txianola, Izi, templo oso ospetsua da, japoniarrentzako, guretzako ez ezaguna, baina behientzako da garrantzitsuna. Orduan, pasatzen dira 20 milioi biztanle templo horretatik. Orduan, alboan jarri zuten eta horrela lortu zuten, area juten dena, toki bat bazkaltzeko o eguna pasaiteko. Bidai hau pixkat eromena izango da. Pixkat ez, eromena da, horrendik gatea eta eromena zaitikan. Esango ganezaken, dazkala bost gauz ezberdin. Alde batetikan gu jutena beti gure jatetxean formakuntza ematea. Nola distantzian dagoen, platera juten dira desbirtuatzen o aldatzen juten dituzte. Jumargea, pixat erakustea berrio plater berriak egitera ere. Beste alde batetik, ni behintzat beti juten izenean, saiatzen naiz jake, areaino juten gehan, gure produktuak saldu eta erakutsi langilei. Hau da, hoteleko, jatetxe guztietako langilei egiten diet formakuntza bat. Baswine, formakuntza hau da,
Euskal Sagardoa, Txakolina eta Arabako ardoa. Hoi ematen dugu, eta gero ere, aprobetxatu itenet, eramateko gure lagun ekoizleen produktuak saltzen dituztenak, hoiei ere erakusteko. Alegia, funtzioa izan behar da, jake areagoaz, ez bakarrik formatu gure sukaldea, baizik eta hartu, eta dago Piero Teiza, iparraldeko adibidez. Piero Teiza, be urdaiazpikoa jarriko du, eta nik moztuko dut, eta esplikatuko dut pixkat, ez beha bezain ondo, baina Pierren produktua. Dator bidei honetan, Luis Brea Martiko etxekoa ere, eta ateakin egingo ditugu plater batzuk ere, eta beak esplikatuko du ere nola egiten duen. Gero ere, emango dugu jurretako antxoak, eta gero diskutauta gazta baten bat, Idiazabaleko gazta baten bat ere emango dugu. Baina da, gauza uste oso garrantzitsua da, bai gure zerbitzariei, bai gure sukaldariei, eta bai beste jatetxeko sukaldariei eta zerbitzariei erakustea, ze garrantzia dakoten gure produktuak. Hor formakuntza bat egiten dut. Gero, tokatzen da, dagoela, Euskal Gastronomi topaketa batan, txiki bat, 50 lagunena, sukaldariak, eta zertian badu, sukaldariak jabonearrak euskal sukaldaritza ditutena, eta nire sukaldatu egin behar dugu, ponentzi bat eman behar dugu. Beste egun batean, egin behar dugu, dago Kongreso Mundial bat sukaldarina. Eta egin behar ditugu, 300 bat pintxo, egun lagunentzako, eta ere, sartu dugu, sartu dut, egote esan da, gure produktuak behiek daztatu dezaten, ez? Ardoa, Sagardoa, Txakolina, zerik, hau da oportunidade oso bat da azkenengo bezeroa, ez? Sukaldariak, jatetxeko jabiak, eta orduan ezagutzeko gure produktua, eta gustatuko zaiela, gero erosi ahal izateko. Oraingoz, hau tamalez aldatzen nahi da, ez? Baina bai, produktua asko gustatzen zaigu, eta gure produktua asko mimatu egiten dugu, ez? Dakagu jatea prezio oso garestian edo prezio oso merkean. Baina daukagun admirazioa produktuengatik oso berdintsua da. Behaiek apreziatzen dute asko produktua, gu bezala. Eta gero, esaten dudana, ez? Dakazula jatea merke eta ondo, eta garesti eta ondo ere, ez? Baina guk hemen ere bakagu, zu bakazu jatea eguneko menu bat jatea adibidez, eta oso merketan, dakazu jatea ramen bat hartu, eta hango beste fritura bat, eta garagardo batekin, hemengo menu bat bezala, eta ondo kalidadez momentu indakoa, eta horretan antzeman handi dakagu. Gu beti juten geranean gauzak ikasi ditugu. Azkenean sukaldea, on bat baldin bakada, beti ikasten juten zela, beti ikaslea zehala. Eta han, produktu ezberdinak, teknika ezberdinak, eta beti ejemplo jartzet, nok esango zigun guri, niri 10 urte, 15 urte, igual lehen hasiko zian, atun gorria hemen gordini jango genula, ez da pentsatu ere, beti hau zein da, tomatiakin da, ez? Eta gainera zan, bigarren mailakoa, bezala, ez? Egalutzea, ondo, baina atuna, eta bain zegertatzea, baina atuna da, eta denak jaten egia, behi jaten duten bezala, ez? Zer gauzak bai, juten geha ikasten, eta guri ere aberaztu egiten gaitu. Bai, jakitea sortu genuen, ikusten genuelako, bi parte, ez? Bata, euskal sukaldaritza tradizionala, bazan, behiek beti ditzeute dagoela sukaldaritza bat dela goi mailakoa, nire uste gaiz izan dagoela, goi mailakoa baldin bazan, gure ez esan, behi mailakoa. Eta esan hitz egiten hortaz, ikaslei ere dena juten ziren ikastetxeta, sukalde etxeta ikastea, eta dena nahi zuten kea, emulsioak eta horako gauzak, eta gero ezak egiten babarrun batzuk, ez? Horri alde batetik, ez? Eta uste genuen, garrantzitsua zala, hartzea eta horri balorea ematea, eta sukaldari hori balorea ematea. Eta beste alde batetik bai, ekoizleak eta laborariak indako lana. Hortaz, 16 urte, bai, hitz egiten zan zerre, baina, hemen, jartzen zen, gijueloko azpikoa, ez dakitze, ez, baina, bertako ekoizleak, ez inorrek ez ziren, ez kasu egiten, ez goraipatzen egiten dituen lanak. Eta gaina, ni beti esaten, lan gogorra behiak ditu, gu bakarrik bukatu egiten dugu, ez? Eta, esaten, gure produktu, kalidadezko produktuak ere, bultzatu egin behar dugu, eta lagundu behar dugu ere, ez, laborariei egiten duen lanakin, ez? Bakigu zaila dela, jatetxe batian eguneko eguna imposible dela, baina, poliki gauza jartzen joan, eta elkarra bat egiten. Hombre, nik ikusten gastronomikoki adibidez. Hemen, sukaldariak batzuk badirute jaingokoa direla, eta azkenean sukaldariak gara.
Eta han, en cambio, sukaldariak gutxi ordainduta daude beste kontzeptu bat. Orduan, behiek honea etortzen dira, eta guri hartzen digute izango baginean bezala, ez dakit, ez? Musikako taldeko abeslari bat. Eta gero area juten zea, eta daude beste batzuk, kondizio batzutan, ez daudela oso ondo. Orduan nik uste elkarlan hori, garrantzitsua dela, zetik behiek kontutu behar dira, behaien sukaldariak hobeto zaindu behar dituztela. Ez ez gaizki daudelik, ez? Baina nik uste hobeto egon behar direla. Zetik gero, bilatu behar dugu, sukaldariak gustu egotea etxe baten, urte asko egotea, hori da, azkenean ematen duna. Eta behiekin hori da pixate bilatu behar duguna. Eta elkarlan hori ona da, ez? Eta hori betitu aberaztu. Herri bateko sukaldariak eta beste herri bateko sukaldariak, ez? Gastronomian ustez politena hori dakara. Gaurkoan, Sweet Rage taldearen Gau Gorria abestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Zer sentitzen, haun irazken irribarrea. Antzatzen hasi naiz orain, nahi gabe itzalen artean. Izpiluan ez naiz ikusten, ta odole garbia sentitzen. Gau gorrian sartu gara, infernuan errugabe. Dantza gorria hasi da, errealitatean desegin da. Azken besarkadak eta bekiradak nostro artean dantzan ari gara. Eta nizantzan zuak abatzen korri iluna nire hortzetan. Heriotza dakarren doinua, nire begiak korritu egin dira. Gau gorrian sartu gara, infernuan errugabe. Dantza gorria hasi da, errealitatean desegin da. Gau gorria, gorri iluna, gau gorriaren hasiera. Askatasunaren ilusioa izpi artean itxutu